Gabon kanta jaialdian ospatzeko elkartu gara. Lehenengo mailatik 6. maila bitartekoan prestatu ditugun abestiak interpretatuko ditugu. Gela bakoitza Gabon kanta bat. Besteen lana errespetatu eta isilik egoteko eskatu nahi dizuegu. Interpretazio momentuetan eta hauek hasi baino lehenagoko momentuetan. Hori bai, ezagutzen dituzuen abestietan abestera gonbidatzen zaituztegu. Txalo bero bat lehenengo taldearentzat. Kaixo egunon, Txorilelakoek abestuko dute hiru erregeiko magoen abestia. Espero gustatzea. Eta segelan egiten duzu ikasketa? Barraskillo. Eta zea bestia egingo duzu? Kanta kantan.